Egun hon guztioi, urrengo bi egunetan etorkizunari buruz hitz egingo duzue. Eh? Zuek enpresari gazteak gure lehiakortasunaren giltza zarete. Etorkizuneko askunde ekonomikoa eta enpleguaren giltza. Funtsesko gauza da hau. Azken urteetan Euskadik historikoki izan duen bokazio ekintza hilarean inka, ekintza hilarearen zati handi bat galdu du. Eta espiritu hau berreskuratu behar dugu. Nire gobernua legin handia egiten ari da bide honetan diru laguntzen bitartez, tramiteak arinduz, presa berriak sortzeko prozesua erraztu behar dugu. Gure ongizate, gure ongizatea bermatzeko prozesua erraztea suposatzen dutelako.